Cuba Información. El gobierno de Estados Unidos destina cuantiosos fondos para la... Amerikako Estatu Batuetako gobernuak funtsugari baliatzen ditu Kubako ezegonkortasun politiko eta soziala eragitera. Barne disidentzia kubatarra eta Miamiko deserria deritzenak osatzen dituzten, taldei ematen dizkie, bai eta irla barruko eta kanpoko beste eragile politiko batzuei ere. Estatu zairak, Kubarako eskualdatzen bulegoak, USAIDek, Defentsako Inteligentzia Agentziak, CIAk, FBIk, eta beste agentzia batzuek erabiltzen dituzten funtsetako asko isilpekoak dira. Baina beste batzuk ez. Esaterako, etxesuriak urtero baliatzen dituen ia 3 milioi eta erdi dolarrak Kubaren kontrako proiektuak finantzatzeko dira. NED edo Demokraziarako Funtze Nazionalaren bidez. NED, 1983an sortu zen. Ustez, era publiko eta ikuskatzeko modukoan egiteko lentziak modu opakoan egiten zituzten hainbat jarduera. Kuban, kontrairaltzako talde mota oro finantzatzen ditu. Giza eskubideak, herritaren parte hartzea eta prentza askatasuna sustatzen dituztela dioten programen bidez. Azkeneko kapitulo horretan, Diario de Cuba web horria, egoitza Madrilen duena, nabarmentzen da, zeinak, 280.000 dolar jasotzen dituen urtero, edo Kubanet, 225.000 dolar eskuratzen dituena. Biek sortzen dituzten edukiak, gero edabide handiek, Madrilekoek eta Miamikoek, nagusiki informazioaren agendan txertatzen dituzte, publiko zabalaren gana iristeko. Edamide mota biek, Amerikako Estatu Batuek finantziaturiko webuneek eta edabide hegemonikoek, Kubako gobernuaren kontrako eraso berak zabaltzen dituzte. Disidentziari protagonismo artifiziala ematen diote, eta modu berean azpimarratzen dituzte irlako arazoak. Estrategia koordinatu da dute, zeinaren arabera, telebistakateek, irratiek eta egunkari handiek behin eta berriz helarazten dizkiguten aipatutako webuneen gezurrak, esagerazioak eta propaganda. Amerikako Estatu Batuek Kubaren kontra egiten duten gerra psikologikorako azpikontratatutako agenteak dira. Agentes subcontratados para la guerra psicológica de Estados Unidos contra Cuba.